48. orrialdeko 51. ariketa honetan, berriro definizioa erabiliz, eta gero, zirazki beste pauso batzuk emonez, eskatzen digute kalkulatzea zein dan logaritmo hauen oinarria, jakinda zen badan logaritmoa. Vale? Bueno, orrun. Logaritmo x oinarrian 125 hiru bada, horrek esan nahi dau, x berriru dala 125. Bai? Hau da, x izango dala hiru erro 125. Eta gainera, bakoiti denez berretzailea, hemen x-a kalkulatzerakoan ez dugu ipini behar plus minus. Izango bazan bikoiti, x karratu, x berlau, x bersei, lau erro karratu do 6 erroen aurrian plus minus egin beharko genuke, ipini beharko genuke. Vale? Kasu honetan, 125 bost berriru denez, emoten dau, bost. Claro, hemen, ez dakik goratzen duzuen, ekuazioetan, x-a kalkulatu izateko bakantzeko, eskatzeko x-a, egiten ditugun mugimenduak kontralpean eduki behar ditugu, hau da. Ekuazio baten barruan egiten dugun mugimendu bat, mugimendu horrek ez dau sortu behar. Ez soluzio barririk, ez da desagertarazi ekuazio horrek daukon soluzioaren bat. Zirazki, hau ez duzu ulertiko, baina asunto da, guk mugimendu bat egiten dugunen ekuazio batean, soluzioak ez direla modifikatu behar, hori da kontutan eduki behar dugun gauza bakarra. Vale? Hemen, guk definizioa erabiliz, bihurtu dugu, ekuazio logaritmoekin egindako ekuazio bat, ekuazio polinomiko bat. Zer gertatzen da, x-a oinarri izan da, muga batzu ditu. X-a ezin da izan negatibo eta ezin da izan behar da derrigor, positibo eta desberdin bat. Orrun, sortu den ekuazioaren soluzioetan baten bat bada negatiboa, soluzio hori esan izango baliogarria. Edo dagoen bakarra negatibo izango bazan, orduan ekuazio horrek honek ez zuen eukiko soluziorik. Vale? Bakarrik hori, logaritmoen oinarriak derrigor izan dira positiboak eta desberdin bat. Vale? Hori betik eukiburuan, adibiden batean, nahiko daukat hemen logaritmo x 25 berdin bi ipiniz, x karratu berdin 25 ipini balko genuke, eta x gogoratu hemen derrigor plus minus erro 25, hau da, plus minus bost, baina hemen, egin berko genuke, minusa kendu. Esan ez, oinarria izan behar dela positibo desberdin bat. Beraz, minus bost ezin dela izan. Vale? Eazten gara pizkat tontokeriekin, baina, putada batzukin, nahi duzun moduan. Vale? Asunto da, kontrolpean eukitzea logaritmoetan parte duten elementu guztien ezaugarriak. Edo gutxienez mugak. Bigarrena, daukagu, x ber minus bi izan behar dela bat behatziren. Hau da, basati x ber bi izan behar da bat behatziren. Edo, x ber bi berdin behatzi. Edo, x berdin plus minus erro behatzi plus minus iru. Justu hemen, esan behar dugu. Kontuz. Oinarria ezin denez izan negatiboa, minus iruk ez du balio. Beraz, soluzio bakarra, x berdin iru. Vale?